Gainbehera Nafarroako gobernuan, Barzinak eutsi egiten dio. Ustelkeria kasuen itzala gero eta luzeagoa izan da ere, No voy a dimitir. Ez du dimitituko eta hori da oposizioko alderdiek leporatzen diotena. Barcina se atrinchera. Botereari heltzen baitio. Hauteskundeak beharrezkoak direlako, Bilduk ez du baldintzarik jarriko zentsura mozioa adosteko eta lanean hasia da urratsak emate aldera. Abiatu ditugu harreman horiek, egoera berria aztertzeko eta aldaketa politiko eta soziala errealitate egiteko. Egoerak behartuta eta epeak estututa, oposizioko alderdiek hasi dituzte harremanak zentsura mozioa zehazteko. Oraindik ere hari muturrak lotu behar dituzte, baina denek bat datoz helburuarekin hauteskundeak aurreratzea. Bartzinari ultimatuma eman da, PSNek du orain zentsura mozioa aurkezteko erantzukizuna eta presioa. Maria Dolores de Cospedal, PPko idazkari nagusiak, berriz oroitarazi dio PSOEri, terrorismoa pasatu ezin den marragorria dela. Egoera honen aurrean eta presioak presio, ezkerrak ausardia eskatu dio Nafarroako alderdi sozialistari. Pedimos a quienes queremos que las urnas se abren, así lo decimos, a ser coherentes y actuar en consecuencia. Gizartea haserre dagoelako eta gizartearen haserreari bidea emateko, kontuz kontsumitzaileen elkarteak manifestazioa deitu du datorren larunbatean Iruñean. Demokraziaren birsorkuntza ustelkeriari ez, emanitza herriari lelopean.